Erdi Aroaren bukaerarekin batera, ahaide nagusien bukaera iritsi zen Euskal Herrira. Familiaren nagusitasuna gainditu eta hiriarena hasi zen. Europa osoan gertatzen ari zen bezala, Euskal Herrian ere feudal izatetik burges izatera pasatzen ari zen gizartea. 15. mendea arte, Euskal ekonomiaren oinarri izan zen nekazaritzaz gainera, arrantza, burdingintza eta ontzigintza indartu ziren, eta haiei esker, komertzioa hasi zen hedatzen Euskal Herriko herrialdeetan. Hamaseigarren mendea, monarkien mendea da Europan. Mende honetan sortu ziren gaur ezagutzen ditugun mendebaldeko estatu handiak, Espainia, Frantzia, Ingalaterra eta abar. Euskal Herriari dagokionez, Nafarroa, ordu arte independiente zena, Fernando katolikoak inbaditu eta Espainiako koroarekin batu zuen. Errenazimenduaren jomuga gizakia bera zen. Erdiaroko ekarpen ilunak ahaztu, eta Grezia eta Erroma klasikoek eskaintzen zieten kulturari begira jarri ziren autoreak, kultura klasiko hura berpiztu nahian. Bestalde, inprenta sortu berriak asko lagundu zion ideia eta sormen estetiko berrien zabalkuntzari. Euskal Herrian, 1889an, Iruñean sortu zen lehendabiziko inprimategia. Brokar izena zuen. Garai hartako Euskal Herrian, gehienak elebakarrak baziren ere, Nafarroako erresuman, etzen Euskara administrazioko hizkuntza izan. Goi mailako jendea erromantzez aritzen zen, naiz eta gainerako gehienentzat ulertezina izan. Dena dela, Euskal literatura idatziari dagokionez, errenazimentuan eman ziren lehen urratsak. Bernat Etxepareren Lingua Baskonun Primitia izan zen orotan lehena. Liburu hori izan zen Euskal literaturaren abiapuntua. Inprentaz baliatuz, Europako beste edozein hizkuntza bezala kultur hizkuntza bilakarazi nahi izan zuen Euskara Etxeparek. Luterok sorturiko erreformak ordura arteko austurarik garrantzitsuena ekarri zion Eliza Katolikoari. Europa osoak aldaketa sakonak ezagutu zituen. Eliza barruan sortu ziren kritikak aztertzeko, Trentoko kontzilioa egin zen, 1545-tik 1562-ra. Kontzilio horrek eragin handia izan zuen Europako kulturan, eta bidenabar gurean. Gizarte elebakarra kristautzeko, euskaraz idazten hasi ziren. Nafarroako erreginak berak, protestantismoa onartu zuenean, Biblia euskarara itzultzeko agindu zuen. Lan horren ardura, Joanes Leizarraga Eliza erreformatuko apaiz lapurtarrari eskaini zion. Itzulpenaren arrakasta ikusita, erreformaren kontra agertu ziren kontraerreformaren aldekoek ere, erlijio testuak itzultzeari ekin zioten. Hauexek dira, bada, errenazimentuko gure idazle handi eta ezagunenetako bi. Joanes Leizarraga protestantea eta Bernat Etxepare katolikoa. Leizarragari ez diogu olerkirik ezagutzen. Etxepare kordea, bere lanik bikainena hitz neurtuetan eman zuen argitara. Etxeparez mintzatuko gara bideo honetan. Dakigun apurraren arabera, Bernat Etxepare 15. mendearen bukaera aldera jaio zen, Nafarroa Behereko Sarrasketan, eta 1518. Urtean, erretore zegoen Donibane Garazi ondoko Eieralarren. 1545. Urtean, Bordelen argitaratu zuen
bere liburu bakarra eta euskal literaturako lehena. Lingua Vasconum Primitiae. Euskeraz esan da, euskaldunen hizkuntzaren hastapenak. Ale gutxi kaleratu ziren, eta ez zuen ez osperik ez zabalkunderik bereganatu. Baina urteak pasatu ahala, haren estimazioa nabarmen igo da. Bere poemen freskotasunagatik eta kalitateagatik. Iruditzait emaztea dela eztia, donario guztietan guztiz gauza emia. Gauaz eta egunaz ere badu plazer handia, hartzaz gaizki erratea, bilania handia. Lingua Vasconum Primitiae liburuak 15 poema ditu, zein baino zein ederragoa. Bi gai ukitzen ditu Etxeparek nagusiki. Erlijioa 2 poematan eta maitasuna 10 poematan. Bildumaren azken aldera beste 3 poema aurkitzen ditugu. Autobiografikoa bata, Mosen Bernat Etxepareren kantua, eta euskararen laudoriozkoak beste biak, Kontrapas eta Sautrela. Munduan den gizon orok behar luke pentsatu. Jangoikoak nola duen bat bedera formatu. Bere irudi propiora gure arima kreatu. Memoriaz, borondatez, adimenduz ornitu. Andre eder gentil batek bihotza diz lapurtu. Hartaz gogoratzen banaiz, ez dezaketa faldu. Nik ura bezala, berak ni behar nau maitatu. Baina ena izatrebitzen, enezan gorrotatu. Kritiko batzuen ustez, Etxeparen erdiaroko egiletzat har daiteke, jainkoa eta giza amodioa nahasten dituelako bere literaturan. Beste batzuen iritziz, ordea, arrazoi gehiago daude errenazimentuko gizona dela esateko. Adibidez, bere burua aipatzea ezaugarri modernoa da. Baita, inprimategiaren ahalmenetan eta oroar aurrerapenetan jartzen duen fedea ere. Jainkoak emaztea maite mundu oroz gainetik. Zerutika jaitsi zedin hartaz amoratorik. Emazteak ezarri du gure anai harturik. Andre oro laudatzeko haren amodiogatik. Etxepareren bertso taxukera eta gaien erabilera herrikoiak dira erabat, eta lirika herrikoiaren antz handia daukate. Lingua Vasconum Primitiae liburuko poemak 15 silabako lerroz osatuak daude, eta lerrootako bakoitzean 3 haustura garbi egiten ditu. Mutil batek zerbitzutan badarama urtia. Lerro guztiek dute errima, binaka edo launaka, eta ahapaldiek 4 edo 5 lerro izaten dute gehienetan.